Sebastián Lizaso, Sustrai Colina, Amaia Agirre, eta gaurkoan berria, Barainaindik etorri den gazte bat, kimu berri bat, loratzen ari den kimu berri bat, Sarai Robles. Ekine beratarra zen etortzekoa, baina gaixotasuna tarteko ez du etortzerik izan. Ia arratsalde eder bat pasatzeko aukera dugu. Beti bezala agur batekin hasiko gara, ohikoa den bezala, eta altxatu laurek eta ia, zer duzuen errateko. Gaur ere buru gainen laino txapel latza, ama virgin bezperan, hau da esperantza, manga motza jertxea, betiko zalantza, ea berdintzen degun, kale hortako martxa, arratsalde on denoi, saio on arantza. Atxalde honen zule asita belaxe gurekin dakarkigu nahiko festa aize. Naizta munduan baden ama aldaketa aixe, konprobatzea hause poz galanta hause. Arantza dagoela beti bezalaxe. Kaixo entzule arratsaldeon, zer moduz ongi altzaude, bersoa sarri izan da hemen, lehen ere festen zutabe, aurten festik ez baina ala ere, berso saioaren jabe, bersoa eta arantza biak, lehendik ustartuak daude, zer litzateke bersolaritza, arantzan saiorik gabe. Iruñerrian sargori zenta, belaten tunela pasa, ta zenolako lainoak zeuden begiratuta onantza. Nafarro mailan ospetsua da, benez arantzako plaza, beraz gogotsu nator zugana, naiz izan ordezko traza, gaurko saioaz gozatu zazu, arratsalde on arantza. Altxa laurek, motorra pixkot berotzen esitzeko lauentzako gaia. Azken aldian entzarete honitzi biliko, baina, bueno, zer pixko protokoloa edo berso saioa duzuen egunean goizien jakitakoan ze gogorapen izate dituzue. Hori lehen bueltan edo, eta bigarren bueltan bidean ze pensamendu edo ze etortzen zaizue burura.
Saio bat zeinen ederra dugun, agendara eramana, baina goizean jaiki orduko, etxean noiz nahi da lana. Ordu beteko kotxe bidea, sarri badu bere xarma, oroitaraziz deitu izana, damoik sortzen ez duana. Goizean jeikita saiatzen naiz umorea arrimatzen, hortzak garbituz imaginatu zenparantza animatzen. Garai batean ohituta nengon aituta errimatzen, gaur ikasi dut pandemiai esker dei bakoitza estimatzen. Olakoetan ez da izaten, ez esna erak goibela, eta pentsatzen hasi ere bai, oetik altxata bela. Berso saioa da dukagu gaur, aspaldian ez bezala, eta neronek sinetxi behar, bersolaria naizela. Ongi gozaltzen alegintzen naiz izan dezadan kemena, baina pentsatuz kafe gehiegi ere ez dela onena. Saiora arte neurtzen ditut pausu bat eta hurrena, ni kalkulatzen alegintzen naiz, kalkulatu ezin dena. Volantearen aurrealdean hartu izan dut patxada, gai jartzailetzan baitara makit 3 urteko bolada. Kilometrotan zenbat rebuelta heldu aurretik bertara, zuzentzen eztan zenbat rebuelta gaizki ateratzen bada. Etxetik irten ta inguruan dena dela gari landa, puntu erantzuten aritu hoi naiz txofertzan dinbitadan ba, baina pentsatzen jarri ezkero nahikoa kontra esan da. Mundua nola txikitu zaigun bide berdinak izan da. Abiatzean zalantza batzuk izaten dira nagusi, neure buruai esaten diot, benga animoai eutxi, joan adita bersoren baten ire arrastoak utzi, aldi berean nik aspaldiko adiskideak
helmuga ongi gordeta, eta kotxea bada espadako mila gauzekin beteta. Neure burua animatzen dut, naia hause dugu eta joandakoan bezain pozik ta alai egitea etxera buelta. Ofizioa manda lanean jarriko ditugu, Sarai eta Sebastian, torren esanez. Gai serio samarrekin hasiko gara, gai serioa eta gordina. Azken aldian albiste notizi agitz gogorrak esotzen ari gara, nengo asteburuan, Persizki, hor bidasoan, gazte, gineatar gazte bat, adingabea, oraindik 18 urte betegabea, Frantziara pasatzeko aleginetan itota gelditu zen. Lehen itsasoan, Mediterraneo itsasoan, zaten ziren olakoa, baina azken aldian Frantziako gobernuak nola gogortu duen muga pasatzeko, batez ere etorkine hori pasatzeko gogortu dien baldintzak, olakoak gertatzen dira, ez saiatu erreka pasatzen eta bizitza galdu. Atzo egin zitzaien omenaldi antzeko bat, politikariak eta, jende batek, eta bere osaba torri zen, egiaztatzera bera zela, eta haien artean baita ere baziren bi piragüista, Santiagotarrak gaur ibiltzen dire piragüetan, eta haiek adierazi zuten edozein etorkinei ere laguntzeko prest daudela holakoak gertatu ezkero. Zuek Sebastian eta Sarai zarete bi piragüiste horiek, eta eman zuen horren inguruan duzuen zuen pensamentua edo iritzi. Gertatu denak norrestu mindu, edo barrena ikuitu. Guk piragüistak estegu izan, laguntzeko zirrikitu. Mutil gaztea bere herritik, amets handitan abitu. Bizitzan bila ateratzen da, gero heriotza aurkitu. Bizitzan bila ateratzen da, gero heriotza aurkitu. Egin baitzuten beste aldera, pasatzeko alegina, baina ibaian gehiegizkoa, ez aldaiadanik mina, gu laguntzeko gertu gaude bai, baina markada jakina, piraguarekin egin beharra, estatuek ez egina. Piraguarekin egin beharra, estatuek ez egina. Amets polita bihurtu zaio, bere ametzik gaiztona. Azken boladan eta uretan, hildira hainbat persona. Gukanoakin ibiltzen gera, ibaian arata ona. Ta laguntzeko egingo dugu, gure eskotan dagona. Ta laguntzeko egingo
gure eskutan dagona. Zuta biontzat muga delako, maparen gaineko marra, sentitu dugu garaia zela, talaguntzeko beharra, baina bi esku baino ez ditugu, hau da errealitate txarra, gure kanoan aldiro sartzen dela pertsona bakarra. Gure kanoan aldiro sartzen dela pertsona bakarra. Lurretik pasa nahi zuen baina, jendarmeak hori uka, eta guretzat kirola dena, harentzat bizi borruka, ta azkenean bizitza galdo, arkere uraren aurka, malkotan ito behar genduke, bihotzigan bagen euka. Malkotan ito behar genduke, bihotzigan bagen euka. Zubi gainean egoten baita, beti jendarme taldea, privilegio bihurtu dugu, ibaiaren bestaldea, beraz lagundu dezagun biontzat, dena ibai txiki barea, besteentzat ez dadin bihurtu, bidaia amaigabea. Besteentzat ez dadin bihurtu, bidai bat amaigabea. Amaia eta Sustrai, hori mesedez, zuentzako ere gai gogorra. Azkenaldian Bizkaia aldetik datozkigu notizia nahiko ezkorrak ez, gogorrak. Eraso homofoboak izan zen eta orain berriz talde batek, 8 talde batek erasotu du bertze gazte bat eta hil zorian utzi. Eta 8 horietatik 5 gainera adin txikikoak edo zirela ez. Gizartea dena kezkatuta dago eta zuek gizarteko kide bazala eta guraso bazala baita ere ez. Zer egiten du gaizki gizarteak giza baloreetan gaurko gazteak ez ezteko edo giza baloreak nola ez dituzte jasotzen ez, gugandik. Horri buruz duzuen zuen iritzia azaldu. Ez da falta Andrea jotzen dun senarrik, ez da odol putzuen ondoko negarrik, munduan gertatzen da eta ez alperrik, gure mundua gara, ala da beharrik, baina problema ez da
gaztena bakarrik, baina problema ez da gaztena bakarrik. Barruak behar dira, horretan hasteko, iraintzen hasieta, lurrean uzteko, hezkuntza falta ote, daukagu tarteko, ni ere lesbiana naiz garbi esateko, baina eskubidea bet lasai bizitzeko, baina eskubidea bet lasai bizitzeko. Sarritan fijatzen naiz zurru-murruetan, eta gure artean dauden murruetan, hau pentsaraziaz laguntza urruetan, ez algabiltzan otxo ardi larruetan, ta ze biolentzi dugun gure barruetan, ta ze biolentzi dugun gure barruetan. Pozik hartuko nuke, pareja musuka, baina beldurrez oi naiz, askotan eskuta, ta zer nola jarraitu, gugan gotortuta, ez da gazten arazo garbi onartuta, dena ez dugulako hezkuntzaren kulpa, dena ez dugulako hezkuntzaren kulpa. Eraso homofobo guztiei begira, jarrik ta erasoekin noraino segida, matxista etorkinei bidasoa egira, konturatzen hasita egia hori da, erasotzaile denak arrak dira, erasotzaile denak arrak dira. Adiskide ahotik kendu idazu hitza, arra aipatze hutsa, ze juzku bortitza, baina zoritxarrean beraiek dabiltza, landu behar ditugu ta hau da baldintza, denekiko empatia ta elkar bizitza, denekiko empatia ta elkar bizitza. Horretan ados nago baina lako baten, nik ez dakit neuretik
zer egin nezaken, sarri tematu bainaiz, autori esaten, baina elkar bizitza, zaila da izaten, norbere burua ere ez bada jasaten. Norbere burua ere ez bada jasaten. Bildurrak pizten dira, iluna barrean, nor naik buka dezake nahi gabe lurrean, muturrera eraman da jota muturrean, ez garela jasaten esan beharrean, pixkat hausnar dezagun ispilu aurrean, pixkat hausnar dezagun ispilu aurrean. Bueno, aldatuko dugu orain pixko bat, gai harintxegoakin, altxatu laurein esedez. Bizitzeko moduan zuek errandezagun patologiare bat duzuela. Amaia, lana bakarrik duen buruan. Egun osoa lanean, gauan lotan lanean eta lana bakarrik pentsatzen. Sustrai berriz kontrakoa justu, loa. 24 ordu gutxi dituk iretzako lo egiteko. 25 ere pasatuko dituzke. Sebastiari berriz juerga dauka buruan. Juerga hemen, juerga han eta juergaren inguruan. Eta zu, sarai berriz, kirola. Kirola, egun osoa kirola egiten eta oraindikan ere eskaz egiten zaizuen. Ez dakit, norbera berea defendatu, bertzena erasan edo nola modatzen zarete. Bai, Amaia lana bakarri daukan buruan. Sustraik berriz loa. Sebastianei juerga eta Saraik kirola. Beti lana hori det identitatea, naiz gauza ederra den lotara joatea, idatzita kantatuta maizatea, beti lanen talare prekarietatea. Lehen da bizi lanean jotasu jardunik, ez dut izaten futin gabeko egunik, ta gero parrandara antze gaulegunik, guztiak ametsetan egiten ditut nik. Behin probatu nuen da gaixotu lanean, astean behin sartzen naiz iaia ohean, juergatikan juergara nabil zuzenean, deskantzatu asmotan hiltzen naizenean. Eguzkia baino lehen korrikara garaiz, pesak eta mankuera
tabernak altxatzen ditut maiz. Baina ez pentsa denik guztientzako gaitz, besteen begitara fitnessa omen nahi. Jandalo potolo da, esaldin zioa, sustraikin lotu ezin obligazioa. Lizaso ere lasai, hau da sesioa, ola errez hartu leike jubilazioa. Ni egongo nintzake bastante gustora, baina zerbaitein behar denez lotik lora. Oso pozik sartuko nintzake zulora, lotako eukitzeko nahikoa denbora. Lanetik aberasteik ez dago inola, lo gutxi egitea ere zaita jola, tan eretzat egina ez tegu kirola, nekatu egiten naiz begira nagola. Pesak batetik eta futbola bestetik, bizi modua ez pentsa hain erresa denik. Bizi estatikoan baitut bazkaltzen nik, motxilan sartutako pajita batetik. Sebastian Esbertze hirurak altxatu, zedez? Pandemia honek erabat nahaztu, desestrukturatu eta nahasmen batean jarri gaitu. Nola importantea den nondikan gatozen eta nora goazen jakitea, zuek nolabait pentsatu eta azaldu behar duzue. Igain, Amaia, lehen, bain dela 2 urte edo ez dakit noizen, pandemia aurretik nola bizi ginen. Sustrai gaurko gunean nola bizi garen eta zuk hemendik 2 urtera bizitza nola irudikatzen duzu. Ulertu da, Amaiak lehen pandemia aurretik, lehengo garai batean nola bizi ginen, Sustraik orain nola bizi garen eta Saraik hemendik 2 urtera nola ikusten duen bere bizi modu. Lehen zakurrek soilik zeukaten, bozala edo maskara, ta bigoteko hile guztiak ikusten ziren bistara, eta maiz hortzak erakustea ere premizko zen ara, lasaiearen ematen nitun musu eta besarkada. Jada ohitu
heldu gara, janta edanak gure txetara ekartzen. Mai ingurutan talde handitan jada ezpaikara elkartzen. Gure aurpegiak ari zaizkigu musuko itxurak hartzen, eta uziko burua eta Silbeira bersoak jartzen. Bi urte barru egongo gara, plazan denak elkarrekin, aulkiak ongi pegatuta da, juergarizu eta ekin. Pandemiaren trazatxoren bat, baina egongo da beñepin. Gelpotetxo bat emango dute kubata bakoitzarekin. Ta maskaradun txino guztiei parra lasai egitea. Plazer hutsa zen eta basotik hiru ahok edatea. Porroa Espainia batetik pasa, besterako errematea. Oraindik oraindik utopia zelako leproso bat izatea. Gure harremanak bakandu dira, mailaz maila, graduz gradu. Dagoeneko gaueko 11 jota egiten da berandu. Pfizerrak asko nekatze omen du, Janssenak venenoa du. Jada personak bihurtu gara, laborategiko sagu. Bi urte barru aioko balu, utopia honek goia. Soilik trapuak eskegitzeko izango dugu balkoia. Ta armairuan izango dugu, naiz eta pasa sasoia. Maskarillekin lepo dagoen, bada espadako kajoia. Hiru haur txiki ditugu etxean, garbi nahi dut azpimarra. Lehen 11etan ziran saioak, joaten nintzan txirritxarra. Ta orain berriz 10etako etxen hau da kakazarra. Lehen libre nintzan, ta orain 3 nik lotaratu beharra.
gaituzte, ez lanta ez bakazio. Kalera baimen eske baikoaz, otzan dena barkazio. Pandemia aurretik omen ginenak, estatu ez bainazio. Pandemia ostean bihurtu gara, hiru administrazio. Bi urte barru juergan etorri, alko gara arantzara. Bi urte barru esango dugu, hemen deus ez da pasaba. Bi urte barru nahi dugunean, jeitxiko gara plazara. Bi urte barru toke de queda, gerra garaiko hitza da. Sebastian, antza, bakarkako lana jarri berdiagoi. Beti erran izan da, gogorea handia dela herri batean altxaferoa, nor bere herrian bestak iragartzen dituen altxaferoa botatzea. Ume intzela, ia galtzamotzetan ere aitazenakin arantzan agertzen hasi gintzen, eta geroztik pilek aldiz ibilia izemen, gurekin batera. Bestetako plaza egiten, inauterietan, aterpeko saio mitikoak, txabola, berso kirola eta hainbat saio desberdin. Orain txen duk altxafero botatzeko ordua eta agertu bersotan ire pentsaera, ire sentimentua. Arantza herriak bertako herritar bezala izendatu hau eta gogorea emandik altxaferoa bestek iragartzeko altxafero botatzeko. Orain txeduk altxafero botatzeko ordua, agertu ire sentimentua. Hainbat urtean hemen izana, arantzan ez naiz arrotza, lehenago ere zati handi bat, hemen zen ere bihotza, orain herritar egin nautela, izan da euren aitortza, itxaferoa botatzear naiz, sentimentua proposa, ai herritar denek baleukate, nik orain daukadan poza. Berezia da nere barruak, sentitzen duen distira. Une batean konta ezina, izan liteke guztira. Denentzat jaiak izatea da, orain daukaten desira, parte hartzaile behar du izan, eta ez egon begira, nahiago nuke joandako batzuk, gurekin hemen balira. Malkoak ere ez ditut urrun,
bihotza baitut ustela, eta urduritasun puntu hau ez nun izango bestela. Ekintza eta aitortza ere ez baita izan motela, eta jarri aurten arantzan festa pistaile bezala. Disimuluan esan didate gaztena izan nintzela. Egiaren zor, aitortu bertzaio, Sebastiane gurekin irri egin duela, baina negarrere bai. Hainbat lagun agurtzeko gure artean egon da. Mila esker, Sebastian. Orain, Amaia eta Sostrai jarriko ditu lanean. Zuek bikote bat, adineko bikote bat zarete. Hain adinekoak urrezko ezkontzak ospatzen ari zarete. Zuen seme-alabak edo egin dizuete, zera bat, oparitu egun bat, hor irisarri lan ez daite ezagutzen zuen igantzian, abenturako parke bada, eta hor pasatu duzu eguna, Tirolinan ibili zarete, puente tibetano delakoan, eta guzi horiek, eta, bazkaldu eta faldu eta denak, eta bain ohera sartu zarete. Eta Amaiak Sustrairi edo Sustraiak Amaiari ez dakit nola izan den, baina horren duzu gaur gauza bereziak inoiz egin gabekoak egin ditugu eta egingo aldugu aspaldi egiten ez dugun gauza bat. Ia, ze. Aztu biagra eta asdaigun kirola, horrelako plazerrik. Errimaz nahastu naiz beste baten bilan, emozioz beteta bainago mutila. Aztu zazu bigarra ta aztu pastila, probatu nahi aldezu nere tirolina, probatu nahi aldezu nere tirolina. Begitan igarri dut, zeneukan asmoa, baina aztu sexua, aztu orgasmoa. Zartzaroa ere hain da hain sanoa, ni tirolinan gixan, goitik bera noa, ni tirolinan gixan, goitik bera noa. Urrezko ezteiak ziren gaurko motiboa, parkean askatua gure latigoa. Guazen berriz goraka, aztu bertigoa, aixa igoko zaizu berriz libidoa, aixa igoko zaizu berriz libidoa. Naiz ikusten zaitudan ederretal irain, ta
oraindik banaizen, zu maitatzeko lain. Lehenik zirri-sarri egiten nun bikain, irri-sarri eginda konforme naiz orain, irri-sarri eginda konforme naiz orain. Beraz hasiko gara, suabe, suabe, zuk gerrira arnesa, lotzazu bazpare. Izjoku egin duzu, ironian jabe, ea bukatzen duzun irristatu gabe, ea bukatzen duzun irristatu gabe. Nola bihur gintezke, laztana bi bando ohe baten egonda, hemengo ta hango, irrist egiten badut, ez dut deus esango, tamalez ez litzake, lehenaldia izango, tamalez ez litzake, lehenaldia izango. Eta azken aldira, goazen apurka, arren hartu nazazu, betik musuka. Baina hortzen punta hori zer nola apunta, menditibetanoan galdu dituzuta, menditibetanoan galdu dituzuta. Behitik gora musuka, astea ongi, laztanduaz zure, atz gerritak klitori, naiz giroa ipini duzun gori-gori, diamantezko esteientzat, utziko dut hori, diamantezko esteientzat, utziko dut hori. Markatu, Sebastian eta Sarai, hauek dire seme alaba gonbidatu dutenak eta halako orruak eta halako movimendu sumatu dute, bildurtu diren unbait, ze gertatzen ote den beraien gurasoan zera eta kuartura, gelara sartu diren, mapatean. Egun pasata gero, iskanbilan mugak normalak ote dira nere dudak, aitaren otzaldia, aman kalenturak, hori eman aldizu, San Juan Xarko urak, hori eman aldizu, San Juan Xarko urak. Beteak dituztenez, horren beste urte, haiengatik pozten naiz, besterik ez uste, baina ikusitakoa, aztearen truke begita belarriak, moztuko nituzke begita belarriak, moztuko nituzke. Ze libido jeistea, zuen presentzia, gu bertan hiltzea zen, zuen esentzia.
Guk daukagu klasea eta esperientzia, oraindik urruti dago gure herentzia, oraindik urruti dago gure herentzia. Bizitzan zer datorren, ez da inoiz jakiten lehen da bizi Andrea, miai eragiten, gero umeak sartu, ta ez dira irten, utziko aldidazue lolasai egiten, utziko aldidazue lolasai egiten. Oparia egin zen asmo honenean eta biak azarre daude azkenean. Amak ametsak ditu gaueko lanean, ama gaztetu eginda taita lenean, ama gaztetu eginda taita lenean. Gela barruan zer den, ez da inoiz jakiten, eta nik aita egin, taita nik egin ditut, mila irudipen bihotza bularretik, ote zaizun irten zergatik etzenuen, soinurik egiten zergatik etzenuen, soinurik egiten. Urrezko larru jotzen, bat zan ta ez da txantxa, alaba ez da etzaten, semea ezin altxa. Zoritxarrez hori da gerokoen martxa, eta sentitzen dana inbidia latza, eta sentitzen dutena inbidia latza. Ospatu behar direnez, gure urrezko fetxak horra hor bi aholku, opari legetzat, ostatuan bazkari eder bat neretzat, eta satisfyer bat zuen amarentzat, eta satisfyer bat zuen amarentzat. Aitak amets bakarra, zertxo bait jatea, ta horrek zabaltzen dit dudaren atea. Amaren oparia, suerte desentea, ezaltzen duen hobe, zuzeuk ematea, ezaltzen duen hobe, zuzeuk ematea. Inbidia leporatzen, ama atakean, ta aita aholkutan, ez neure kaltean. Bagoaz ze ez dua, hau lauron artean, gu ez baina zuek bai, geratu bakean, gu ez baina zuek bai, geratu bakean. Altxa Laurek berriz, bero ohikoa den bezala euskaltegia kontatu behar du. Nik bertako hitz batzuk errango dizkizuet eta ia asmatzen dugu zerra nahi duten. Batek ez baditen horrengoak eta lehen da biziko hitza edakarra.
lanabesen bat izan daiteke, baina naiz baserritarra, ta edakarra izan daiteke, bezperako edan txarra, edo lengora joan ezkero, bigurpilta erdian marra, lehen urrezko ezteietarako hartzen zuten sidekarra, lehen urrezko ezteietarako hartzen zuten sidekarra. Urbildu ba edo urruti xama. Edakarra normalean nola zer egiten da? Ohean edo sofan edo edakarra egitea, ohikoa normalena da egitea ohean, sofan o... Edakarrak sortzen du alako pikea, banekin nungoa den itzorren jitea, ohean edo sofan aipatxi maitea, horrek izan behar du siesta egitea. Bueno, siestarekin badu zer ikusirik. Normalean lo egin da ondoren, o siesta ondoren, o egiten da hori. Edakarran esan nahia daukagu jokoan, ia asmatzen dudan bere alakoan. Egiten dela sofan edo etxokoan, haua zabaltzea esnatutakoa. Bueno, desente urbildu gara, baina ez da zehazki hori ere. Bizidu guziak, animaliak eta personak eta denak egin hori den gauza bada. Osasun onaren seinale, nolabait. Gizaki batek bere gorputzez, animaliak mokoaz, edakar hori zer demontre den, nire pistak hortxe doaz, edan ostean sofara joan, baldin bazara zu loaz, gizaki denok behin esnatuta, denok komunera goa. Ongi login eta luze egiten denen, guretzako hori da edakarra. Bueno, bigarren hitza. Errausina, zer da zuentzako errausina. Errausina. Bai. Errausina egitea.
bateon batek baltzun, txibatzeko grina, edo sudurren sartu, altzaio osina, itzaure izango da, hemengo erregina, maskararen azpian, apropos egina, baina zuretzat gordezazu zipriztina. Bate batxe batu da ez, arrauzina da, atxiz egitea, orain hitz gomendagarria ez dena ez, batez dena bioenen batean hola egiten bada. Hirugarren hitza. Bueno, hau lagun batek errandit eta botako dut. Arbua, zer da arbua? Hau ezagutuko zuen. Arbua. Arbua. Euskaltzaindiko hitzen atzetik joan da, asmatzea kostako zaigula biztan da, baina alde txikia dagoizkitik landa, mozkortzen altzarete arbua edan da. Inoiz ez nuen entzun, ta asmatzen zaila, ala ere banoa erantzunan bila, agian ez da duka gurdi baten maila, izaleike karroa edo karretila. Haunitz urbildu da, baina bueno, ez da hori ere. Izan daiteke belarrekin egina edo iratziakin egina, adibidez. Patxi aritu zaigu arbuaz, han eta hemen galdezka, definituko duen lagunik publiko honetan ez da, nola soroak azken aldian dauzkagun izpiz gainezka, arbua izan liteke agian egiten den belarmeta. Arbua, mendian, garai batean, orain gutxi itxen da, iratzea egiten zenean eta egiten zen azpian jarri adarra, eta haren gainean pila bat egin, eta gura errestan, etitipera, garraiatzeko iratzea, edo belarrakin, edo horrein ditzen zaio arbua. Gurdiei funtzioa egiten du, arbazta horre, baina pixko bat mendi librian jeisteko. Gero pixko bat evoluzionatu lera da, hori ibiltzeko, eta horrengua ja karroa, eta gero karroza, eta gainerakoa. Hau hitza hau seguro dakizuela, txinelka. Txinelka. Bai.
arantzat. Hauxe da kolpeka, ezinen aritzea asmatuz tarteka. Juergan mugitzen dira mila tximeleta, eta piropo bati ezin eman buelta. Ola joaten dira etxera beti ezezko bat jasota joaten dira eta. Urruti txamar. Besaka badago zapata denda bat, txinelka du izena. Zapata denda bat badago txinelka du izena. Itzoriegia alda edota leyenda hainbeste markatzeko patxiren agenda. Zauriaren aurretik jardezadan benda, txinelka izeneko denda bat omen da. Baina ez dakit zer den zapata edo denda. Txinelka ibili egiten da, edo txinelka jantzi. Batzean zailo, zeu txinelka edo. Txinelka jantzi ditu. Hoi da, zapatak edo oinetakoak, behar bazala jazten ez direnean eta hola. Deitzen zailo txinelka. Guk umetan daula ginenean, jantzitzaik goie behar bazala txinelka ez, hori da txinelka. Bueno, azkenko hitza, hau asmatuko dute seguru. Gantxiorra, zer da gantxiorra? Gantxiorrak inoraintxenago, ni zalantzaren trantzean, seguru asko ipiniko zen, hori etxe bakoitzean, eraikuntzaren lanik zailenak utzitakoan atzean, gailurrean jartzen den arbola, lan gehienak amaitzean. Gailurrean jartzen den arbola, lan gehienak amaitzean. Gantxiorrak txiortu egin hoi dira. Txiortu bai. Gantxiorre txiortu egin hoi dira. Edo txiortzearen ondorio, hobeto hartzen da. Ikusten denez hemen juerga, daukazue oparoa. Rubia baina tostada ere, badenez garagardoa. Gantxiorra zer den asmatu duta, definizioa ordoa.
Kriston mozkorra engantxatzeko hartzen den azken tragoa. Kriston mozkorra engantxatzeko hartzen den azken tragoa. Gantxiorrak edan ezin dire, gantxiorrak jan egiten dire. Jan egiten dire. Lehen pobreagoak ginenean, ohikoa zen, gaztetan neu ere ginen naiz, orain ez dire egiten, bino jateko zerbait dire gantxiorrak. Etxen baldin badezu, zuk ume kozkorra, edo ganadu buru, behi edo behorra, edo aska ondoan, ume den txekorra, aleak xetzea, degu derrigorra, papila egitea, ez alda txingorra. Zerri gatzak, horiek txiortu, ongi presitu, gantxior bihurtu, da horiek jana egiten genituen. Espaldiz ditut jaun baino. Bueno, pasatuko dugu bertze Laurek segitu, Laure jarriko zaitu zeu lanean. Hemen Arantzan betidanik izan da tradizioa, baina orain behar bada gehiago auzolana egitea. Oraingo udaletxeko jende gazteak gogor hartu du eta ohikoa zen, edozein larun batetan Arantzara etorri eta jendea herritarrak ikustea margotzen edo bazterrak garbitzen edo pareta mata egiten edo holako gauzak. Azkenean kolektibitatearen funtzioa ez, auzolanak eratzen duen bezala lan egin auzoarentzako, gero auzoak ere norberari zer egiten diolako ez behar denean eta kolektibitatea indartzeko ez. Zuek horren jakitun, prestatu zarete hemen larun batean zer egiteko, auzolan egiteko. Herriko arduraduna albintia etorri da goizean, larun bata goizean, eta errandizue, nola, hemen eszenariorik ez den, heldur urteko berso saioetarako eszenario bat egin behar dutela, azpiko benipein oinarriak ez. Planoak ekarri ditu, zementoa, masadora, pala, hainbat gauza, eta errandizue, Amaiketan etorriko nez amaiketakoak egin. Zuek antolatu lana, nahi duzen bezala, eta ikusiko gara. Eta hortan, zarete. Benditu erreminta guztiak, planoak ere bai, lanitiko gogoa ere bai, eta ia nola antolatzen zarete. Ja nork agintzen duen, nork zer egin, eta... Auzolanean beti behar da, bibegita kapataza, lanerako nik gerri gogorrak makurtzekoen naiz kapaza. Ai auzolana ze kontzeptu ederta polit. Auzolanera ni etorri naiz amaiketakora soilik. Uzia itzakiak eta gazteak saiatu gogor lanean, nik igota aprobatuko dut bukatzen dezutenean. Haze kuadrilla tokatu zaidan, haze alferra laena, niote naiz ona niote naiz herri honetan, lanitera etorri dena. Emaiozu eta bladuari, 8 metroko altura,
erori eta baja ederra udaletxean kontura. Sebastianekin ezin da egin ez auzolan ez trampaldo. Etxafuerua botazunetik guztiz arrotuta dago. Baina oskietan nolatan egin, 8 metroko erraldoia, 8 metrokin estaliko do udaletxeko balkoia. Palata egur batzuk hartuta egina dugu nolabait, baina alde bat bestea baino berago geratu zait. Liza sotani azpialdean, jarri ezkero ondo bego. Sustrait behintzat ezin dugu jarri hanka bat falta ezkero. Bersolarientzat tabladua, utzi ezkero aparte. Ni azpian ipini ezkero hankaluze bat litzake. Bero honekin joan egin zaizkit, lan egiteko asmoak, edo izerditan bere alaxe, bustiko dira planoak. Bertso saioak ikusi ditut urte luzeetan zehar, ta nire ustez bertsolariek ez dute holtzarik behar. Galtza motxetan lanera nola, saraik aizen bat bertigo. Ta bi hauek baietz despistatu makurtzen zeran aldiro. Dagoeneko ezin dut jasan, onbesteko bero karga. Eszenariorik ez da behar, ez amaiketakoa behar da. Ia 2 ordu ikamikan guk hau da celebrezko marka, itxura pixkat egin dezagun, 11 gertu dira eta. Naiz eta berez 3 hasi garen jalanean jartzen, 3 daude elkarrizketan, arbua hori definitzen. Utzi arbua eta ardua, hobe mozkor bat biltzea. Asko zeraman errezagoa bihar goizeko hiltzea. Gaintxi horra dakarte jateko behintzat probatu dezaket. Ta eszenarioa egin dezala tximelka dabilen bate. Herri guztiak izanagatik lan egiteko aukera, kasualidadez lau alperrenak hemen elkartu algera. Beraz hobeto dugu guztia txukun jasotzea, lanik ez dugu egin baina nik behintzat egin dut gozea. Bueno, nik uste ekinalde bat egin dugula eta ja bukera aldera hurbildu behar dugula. Goiko demazala puntuka saiotxo bat eta horrek batera mesedez. Hitzak asmatzen ezin egin propaganda. Nik zain egon noiz heldunekin baten txanda. Alperrik egitea ez jakin demanda, Gantxi horra hartuta guztia eman da. Ni beti pista gabe aritzen nintzan da.
Ni beti pistaik gabe aritzen nintzan da. Ez baitzara alperrik neska filologa, neska filologa. Tituloan bakarrik igual izango da. Patxik zuri egin nahi zizunta aproba. Hitzak asmatzea zen gaztetako droga. Zu ondo nahi biltzen zara pistatik kanpora. Zu ondo nahi biltzen zara pistatik kanpora. Ez jakintasunakin nahi zuen jokatu. Eta gaitugu laurok ez da baidan batu. Ondoan neukan baino bat ez dit kontatu. Zuek batu zaituzten ni deskolokatu. Baina herritar denak ez dute asmatu. Holtza baten lauanka batu gara hemen. Baina denok ez dugu behar hainbat kemen. Ez dakit gure holtza oso ziurra den. Ta hitzoien aurrean bilutzikan geunden. Ospatu genezake irisarri landen. Urrenerako holtza egin behar da fin. Badazuk egin zazu zeure eskuekin. Gu jargin dezke goian, ta gaurko ezberdin. Amaiak izan nahi du hemengo erregin. Lehenengo 3 filatan norbait jarri dadin. Lehenengo 3 filatan utxik dago dena. Bildurra ematen dugu gauza nabarbena. Maskarillarik gabe ibili garena. Leprosoak gerala hor dago problema. Serio hartu duzue distantziarena. Urrutian jarrita, ustetan seguru. Baina jarraitu duten dena buruz buru. Distantzia 2 metro hemen 4 inguru. Ondo doan bersoak dena txertatu du. Urrutikoak ere ikusten ditugu. Hala ere gu jardun gara nahiko trebe. Giroai egin nahian bertxotan mesede. Batzutan nahiko larri, besteetan xe. Ez dakit baina agian xelebre. Tabernako musika kendu dute ere. Baina inorreztoa, oraindik etxera. Ez baitira kalera alferrik atera. Presaka joatean norbere kaltera. Hemen inortxok ezin du egin atzera. Guazen patxin kontura trago bat hartzera. Bueno, nik uste saio eder bat egin dutela bertsolariak. Plazer bat izan da, berriro ere zuekin egotea. Eskerrak haunitz eta nahi duzuen arte. Eta ohiko den bezala agur batekin, manen diogu amaiera saioari.
Urrezko ezpeien lilura ta jolasen kalentura, gero itzen abentura. Errepidea hemen bukatzen, omen da baina gustura, da beti gure jomuga, takabera ere heldu da, mil esker gozatu uda. Errepasatu ondoren eleen zerrenda, adio esatera bihotzez goazen ba. Naizko bida ezin den bersoekin senda, beti da berezia arantzako xenda. Bidea bukatuta mundua hasten da. Gaur hemen falta hainbat urtean, hurbil izan zen amaian, alperrik alegindu naiz, pantaleon ikusi nahian, beste munduko pasoren baten, darpanarekin leian, eta hau ere aipatu nahi nun, nik agurraren usaian, titulo berria ere patxi, jarri behar dut ezbaian, itxaferoan nik botatzea, festarik ez den garaian, itxaferoan nik botatzea, festarik ez den garaian. Parean jende jatorra eta ondoan hiru artista. Patxi aritu da ere bikain, bere gaita bere pista. Azken orduan batu naizen hau, aitorpenekin hasita. Privilegiatu batzuk garela, hori ederki dakitza. Eskerrik asko ematearren, hainez usteko polita.